Hamargarren ipuina. Piztia itxusi eta gizon bideaztia. Lidiako aldamenetan dagoen eta Atlos deritzon mendi batean, ezagutzen dira piztia izugarri eta itxusi batzuek. Buruetan dituzte idizkoak bezalako adarrak. Oinetan dirudite hauntzak. Eta beste guztian daukate gizon nano edo txiki baten itxura. Heldu zen mendi hartara leku urrutietatik, erromes edo gizon bideazti bat. Irten ziun, esan dugun bezalako aberezatar edo gizon piztiatu itxusiak, zeinari ematen dioten satiroaren izena. Diotsa honek bakez gizon erromesari. Atoz, beldur gabe nire etxera. Emango dizut mahai ona. Badamendi honetako aldatz eta elurrak nekatuaz gainetik, eman izango dizute gozea. Etxera heldu zirenean, gizon bideaztiak, eskuak berotzeko, estutzen eta igurtzen zituen bat eta beste elkarrekin. Egosten ere zuen, ahoko arnasa esku zabeletara. Mahaian jarri zenean, ekarri zizkioten janarik ederrenak eta zabela berotzeko katilu bete ardo berotu eta zirakiana. Hurbildu zuenean Espainetara erre zizkion ardo irekiten zegoenak, eta txut esanik hasi zen ardo gorituari putz egiten. Bazekuzan hau aberezatarrak eta diota gizonari. Hau zer da? Gauza desberdin bi dakustazugan. Hau batekin berotu zenituen arnasa emanda eskuzabelak eta hau berarekin puska eta buska ostu nahi duzu ardo beroa. Gizon okerra zarazu, bi aldetara egiten duzuna eta bihotz tolestuaren jabea. Ez dut nik niretzean eduki nahi zu bezalako gizonik. Zoaz bada, nahi duzun lekura eta etorri zaren bidetik. Ipuin honek harrapatzen ditu bihotz eta ahobiko gizonak, atzetik saldu eta aurretik aurpegi ona daukatenak. Ez da ez barre egiteko, aurpegi bi edukitzea, batez bakea saltzea, besteaz eusi emateko.